Venga, equipo. Venga. Bueno, voy a ver qué tal va. Torre, torre. Come sta reinventando? Erra daula, baiet? Osazu, erra dau? Azteko hiltzia Hementzat kantua dago Zebio? Gero bakizia aldatzen jungo gehala. Baina bikote bat behar duzun bioi jartzeko, bale? Gero bikote. Eba, zeiturik hasiko da, ez dago problemi, baina esplika botzat. Lanen jartzen da, zure. Eta behira zaretenak anima hau, Torri Naiara. Naiara nire bikotea da. Orduan, importantea, bikoteen ezkerrekoa gorrie da, eskubikoa urdine. Danok eskutik helduko da. Heldu eskutik, eta hasingo gea pixkanaka, ez daukeu presaik. Lehenengo, musike hasten danen, eingo deu, danok eskutik helduta, lau pauso barrua. Bale? Nahi dezuenak akin hasi, eskubikin hasten azate hobeto, estela igual du. Bi, iru talau, bat. Bi, iru talau. Oso ondo. Danok hasten gea, bale? Lau aurrean lau atzea, bi aldiz. Bat, bita iru, bat. Bi, iru lau, bat. Bi, iru lau, baize, bat. Bi, iru lau, bat. Bi, iru gorrik. Vale, nasei. Ez mareao, oain dio asko behitzen zaiuta. Eta musikak esaten digunen, esango dizuenik, heldu eskutik, danok. Bai? Eta bakigu nola gehitzen geha. Buelta, bikotera! Urtine barru, gorrie kanpo. Heldu eskutik, aurrera, bat, iru lau, bat, iru lau, bat, iru lau, gorri. Urdine barru, gorrie kanpo. Eskutik heldu, goze. Iru lau, bat, iru gora, gorri. Urdine, bikotena. Oso ondo. Hauka zertara. Urdine barru. Bat, iru lau,
Eta beste biki iten dut korapilloa. Eta korapilloa lokarrina bezala lehenenkoa. Eta juten gara eusten eta beak sentitzen honen eutxiten diola ja esatu. Horregatik esaten dut importantea dela itzea donuke. Pasa buruzurik, mesedez, baino? Es una tonteria, Eta ja ematen dut moño enguratzen dut. Aliketan txukuren eta gehien ez da dut. Para que te voy a escoger.